Bueno, e, Egia esan moldaketa alden gutxienak egin behar dira, ze gertatzen da beti originalidadearen edo benetazko produktuaren e, mm, Prozesu guzti hori mantendu behar dugu bikoizketan baita ere, hau da zer egin nahi izan zuen egileak hori errespetatu behar dugu Bikoiztu egin behar dugu bai, baina alden eta gauza gutxien aldatu prozesu horretan lehen ik, e, lehen fasea izango litzateke itzulpenarena. Hau da, giroi originala hartu eta itzuli. Itzuli ostean egokitzaileen eskura pasatzen da. Egokitzaileek zer egiten dute? Testu hori pelikularen denborara egokitu. Eta denbora egokitze horretan baita ere, bai labialak kontuan hartu behar dituzte, e, e, erritmoa, filmaren erritmoa, eta bestetik baita ere e, mezua ez dute aldatu behar egokipen hori egin arren. Hau da, esaldi bat laburtu behar baldima da, laburtu beharko da, baina esaldi horrek duen esanaia aldatu gabe. Eta oso lan berezia eta zaila da, eta garrantzizkoa iritsi baino lehen salara. Gero ja guzti hori pasata gero salara iristen gara, salan bikoizten da, hau da, ahotsa jartzen diogu pelikulari, eta azken fasean, ahots guzti horiek grabatuta daudenean, nazketa gelara pasatzen dugu, eta nazten da pelikula osoa, bere son, soundtrackarekin, musikarekin, ahots guztiekin, eta osotasun horretara iristen gara. Bai, lehenik e, e egiterakoan, bai, orduan, e, bai, e, soinu bandarekin eta soundtrackarekin eta danarekin entzuten dugu, hor bai. Baina gero ahotsa sartzerakoan ahotsa besterik ez dugu sartzen. Hau da, pelikularen atal bakoitzak bere lekua dauka. Ahotsa alde batetik doa eta soinu banda eta musika banda beste alde batetik. Eta gero azken fase horretan, nazketa fase horretan, guzti horiek elkartu egiten dira eta orekatu. bueno, ez dut uste, oitura kontua da, azken finean, hori ere askotan e, e pelikula bat e, bere original e, bertsio horretan entzuten dugunean ere, batzutan, oi, ba, gizon honen ahotsa nik espero nuena, baino ba, agudoagoa edo grabeagoa da, edo enuen horrelakoa izatea espero, hori gertatzen zaigu, baina momentuko gauza da, hau da, produktua ondo egina baldin badago eta ondo egina baldin badago ez dago inungo eragozpenik, ez hizkuntza honetan, ez beste edozein hizkuntzetan, ba, pelikula bat edo produktu bat entzun edo ikusteko.